Bai, bueno, baretu zeiak, ez da, anasi eran zea izatek, euforiko momentua, momentu izatek, na, lagun guztik eta horbildu izatezkegen, emozionature inin joan pixkat, da, bueno, oain diken gerri guztua zeitzeiak, baina beste post-klase batekin, ez da, ja, gaur eguneroko martxai ekin zieu, zaiak, aztu noski, oain diken, gustua Nacho, pozik Nachok, oaintik ene kalenda jende zoriontze Nachik eta earki baino ja beste erabatea lasaiago eta oain gaina seitun gaurria berriz beti gomon entrenamentun martxai ekin zieu eta lehenko martxai hartu ju eta horatxe. Ba, egi esan, nahiko nahaztu ez dukaz, momentu gaina haste egune beha eta haste guzti ere ikerrizko tentsiokin pasanean, nervioso ere bai. Da, alako baten partidue bukatu zanen, ba, bueno, nik uste galdu banure, partidue bukatu zanen, ba, alako lasatxu bat, o zea bat hartu nien momentun, tentsioa pixkan jetxi, o zeden, ara, ja, bukatu egu, ba, o pentsia unean, da, oso zea, egon ninoan, bai, angora iotako ondare, era bat nahi mundun, da ez zegia ze aurpegi jarriko nune, momentu hartan. Ez tek erreza, eta uste gaina horretxeatik, hendea ez tek kontuatu, eta kanpoko oaindik pare batek bakarrik esan zebe, baina uste poto inula. Oga, ez zekit esan behar nuken, zein guak hendea ez zuke kontuatuko, eta ondo, baina hor kuadrian bat zeugeat bat, Imanol bertxolari eta anai ere bai, eta ahi bik kontuatu dituan, ez handek poto inda. Ni aseran, zea ingonin poto, bertso bat eta hartan poto zea ingonin. Da geho, batzu mobilen grabatu eta zeugeagen, da entzuten jarren ninoan, da meka hauen la letxe, poto hi. Ba, ni guatze ikerri sentsazio onak neola, ni asera tigaina ikerri fresko sentitu ninoan, gero gauz batzutan sakatzen da, aurreko partidutan baino ere gehiago asmatu nulako Nachok. Ebe esan behar azu baita ere, bueno, nik eune izanean da beha galderan zizertza, beha oso egun txarra gertatu zitza joan da igual partidu horreatik egin hausi joan da. Nik hendek esatu genak, ba, nik asko jokatu nula dozea horreatik egin izango, beha nik uste bere mailaz oso azpitik jokauzula, da horreatik egin ba, eman egin goik nik asko jokatu nula, ez da? Baina bai bai, ni guztu egatu ninoan neone egin nuen partidu egin, da bai bai, ondo haitxu nintzelako. Ba, ara, ez dit, oain digola ondo itzetik aukerik izan, ze gero partidu bukatuta jende mordo bat etorri itzaiak egin, da etxiko egin da egon ninoan, da jokin berriz dutxetu eta azkar aldeintzian, da kasi ezkenean kointziditu, eta ezkenean itzen, oain pare bat bazkari eta bazezki hau, pendiente hor baztarretan, da izango ju, lasaiago itzitzeko aukera, eta guztu itzengo ia gaina, ze partiune maitzatik aparte haste hoi biontzak gore berezi izan da, tentsio haundikoa, eta ikearri polike, hoi esan beharrik ez zeo, politxe izan dela baino aldi beren nekoso xamarare izan dek eta bat zeukeat gogoa, haber, beha nola bizi izan zuen da jakiteko eta. Ba, ik esan dekena sakea eta zabalea eta nien hau guature itxen, zienengo tantua nola izan zen. Ba, momentu poza hundie hartu nean, ez da? Ez aurreko elkarrizketan dare esan dit, bigarren mailako txapela ere, ez da, ez konparatzei lehenengo mailako kindazea, baina nik dala urte batzuk, beste batzun finalak eta ikustea juten itzenen bigarren mailako eta ostia, ja, gauze haundia iruitze itzaiaken, da nire ilusiotako bat hoi joan, da momentu ikerri politia izan nuan, gaina jenden aldetik endare ikerri maitatu sentutu ninoan, egi esan behar bat, eta momentu ikearri politxe pasaraz izi haueken. Bueno, hoi da, nervio oso esan nian, baina
Bai, oidek, sari politiena, kasi txapelorna oidek, datorren urten txartela ematik gela, lehenengo mailean jokatzeko, eta igurte hau obea, otxarra hoa doin, ja ziurtatuta duke, lehenengo mailean jokatuko gela, ez da? Eta hoi, ja, ostra, beste gauz bat izango ala pentsatzeitoi, hoi, ja, momentun dauden pelotarik onenakin lehiatzea dek, da, egi esan, hoi, sari eharraek, da, bai, datorren urtea urruti zeok, ez da, ordu arte jaintzak tarten zein godon, bigarren mailan ibiliko behan, lehenengo mailan ibiltzeko aukera izango ten, etzekiat, baina ziurtatuta zeugat, ue behintzat lehenengo mailan jogatuko tela, eta gauze harra ekoi. Bai, ni oideek aldagela eta sartzea ni joan, justu eka izoan, gaina bai jokinek eta ni biok diu laune, eta gugin itzetia eta junda zeuan, da hola xe bizkarreti heldu eta esetze, bueno, oain, esan ez bezala argazki batea behar bat zuek, azetariri oain atea, bitxea beldu nahi hemen gaudek eta... Egi esan. Bai, ojala. Bai, Aimarre entramentutako kidea eta jo, eta harreman oso ona zeuk egin behagin, baina... ojala, saralegi gira baztuko balu. Ja, azteok eta egi esan, gu entrenatzeko eta politxe gai ditu bizaten, ze gu elkartzean taldeen, albizu elkartzea ditu, gero Asier afizionatue, zehare bai, Mikel Olaetxea, ni Ekaiz, eta uste azken aldein deno nahiko emaitza ona lortzen egaitu, ez da? Aste honetan, azken aldein gaina filosofo kaskarra neho, nahiko alperne bilek, baina aste honetan segula baino gehiago irakurrenean, da klaseare azkeneko bi egunetan juni ninoan, da bueno, beste pelotarik igual, kirolarik eta beste otxure batzuk eukiko izki eta esate ez da batzu mendibuelta, beste musikare hartzei partiun aurretik eta gauza esko, eta nik otxure bait aurreko egunetan da filosofiko testu girakurtzea eta gauzoetan pentsatzea eta ez da bai da geukitzea eta zea, zen ni eguneroko tasunen horta horretuta neok eta baten pentsalezak, ostia, hau mutur giza joa txuatuin behartzei, bihar partidu eta hau metafisikako klase zeai da, hau gauz abstratoekin, baina ni horta horretuta natxok eta gaina, bueno, balio izan ziaken gaina lasaitzeko, han jutea kampusen Donostin gure irakaslek eta ez ditu, kirozalek ez ditu, eta han errein da pixkatuain euforie ozeok eta dena izketan da gehiatzea izkik eta bar, da pixkat hortatik aparte ibiltzeko, zeugat eskola jun besteik, ze han pelotari bezala ino genatxik ezautzen, han beste gauzbatzukin ibiltzeetxuk eta erarki ibiltzeetxuk. Horren da ingoa berriz, aurreko egunen pentsa dut neugan, entramentuk eta enula ingo, baina egon ezin jarri ditzaiagen, da ara anaiakin askotan bezala, horren da nien, pixka bat ibili ginoan pelotan, da ara komentario egin bai, hori, hiri, aizeo gaina biharko seguro honik egela. Horren da nien, giro eharratzea da, antzea, eta pixka jakin nulako gauzoi denak bastante ondo eamaten. Gu lehenengo aldi guan, nigo lako partua jokatzen nula, hain testu inguru hortan, eta nien beldurre, haber nola erantzungo nun. Nik aste berezi izan nuan, da gaina kotxen juteakon launei txoferra esan inioan, kasi sensazioa zeuket zaien hain detela. Haze, ja kaldu iba hazi, bueno, ja gupeti pelotan gebitzek, kasi unero pelotan gebitzek, eta urduan gehatze ditzai una guan, ba, kunda jokatzea ez da, baina urdu hartekoa gauz berri batuan, gaina pentsa gu gaina bigarren mailako izanik, egunen baten lehenengo mailan jokatze da, uste, pentsature nahizte izangoan. Jende egin da dena egin da hitzen egin behar da zera, eta horreteak nik uste neke pixkat sortu ziala, eta horretik zerbaitiatik esateie gainontzeko pelotarik, finalak eta beti berezik izateiela eta eotzen gauz gertaleikela eta zera, eta nik guain enteitzea pixkat, zer diferentea izate baita ez tek pelotako asuntoa bakarrik asteo izertaino lasai bizitzeken izate, bai gauz asko izatetugola ondo ematen jakin beharrekoak eta, bueno, nik uste
asmatu nula eta alde hortati neburugin ikiarri gustoa. Bai, nei, dala gutxi ama, esantziak enolaxe enkargutatik uste itzala, etxea itxi beha, eta ala izan di bate galdu iba, ze bio guztu egoteko montzea dela, inguru guztie ja revoluzionatu zela, eta zea, eta ba, egu geoke antzeman dugu gaina, hor ingurun hendea piztu indala, pelota munduko hende horrek poza hartula, eta akaso askontzako finala zua nahi bezala eta pixkat pelota zalenak eta zienak iguan nahi zuelako bateko beste gibazi partu istu ateatzea eta bio gure emata eta zea, baina bueno, hoi denatatik aparte, bai bai, hoi eskualdeko pelota zale jendea mutxu hazi indiu gaina jende asko esantziak atxalde eharra pasatzuela eta jode, hoi gure aitzekin jende gola pasarazun posten hau. Nik uste, eskualdeko pelota eskolantzako tare ona, ala, hau, etzekia zertaino hola izangoan, baina, bueno, nik iruipena batzuk eta errin azken aldein, umek eta gehiago ibiltzeiela pelotaan, da bai neskak eta bai mutiek, eta nik igual guain gehiago fijatzen aizelako, etzekiaz, baina, bueno, nik batzuk eta iruipena jende gehiago ote da bilen, pelotan azken aldein, da bai, bai, nik uste atzeko artista hori ere, txigat, astero hemen elkartze gaituk, eta bueno, horrek laundu ingoztula, ez da? Ba, oi, asko izatea izango goi, baina bueno, ikustetuk, da honeko batzuk, eh? Da gaina, aprotxatu ingoia kontatzeko, kamitxetena nola izan degen, dala gutxi ataunea ikunitxuan, zera, irratxaio bat horitxeko azula gumekin, da gana eta ongo baten atxona aliko dek, eta zera olako lotura baten gatik, ahontza juni joan, eta zera nume bat, ase hartzeko nik egin atzen hartola jarrita. Da nik, esan inoan, joño, eta ongo izan da hartola jarrita. Zera bil, ozera, poza eman diak eta zera eta hola initzela, behar, erantzutzea, izi uste, iete hogetela hori, nik hartola nauke, zera, mika, bela, letxe, horrek, arrizkiagen, hankak, lurren. Bai, nik, azkenengo irrateko bertxu hortan esaiatu ninoan esaten, zera, bertxu eta gauzek nahi bezala esateko ona behar dik izan, da, zera, tente ditu zen ez da, baina, nik, eskaini, nahi momentu hartan jende asko etorri ditzaiaken burua, nik uste, txapel hortan, merituen ere bakarrik ez dela, etxekok zakarkeri asko aguantatu izkie azortan zehar launeketare ostia asko laundu zehue txapelketa guztin zehar ez txapelketa makarrik aurretik ebai afizionatutan azken aldin ikerri launtzen zehue behaire ikerri eskertutan atxok eo laun pare bate egon dituk aste hortan kriston lana hartu benak nik jokatzekin nahiko lan banean, da orduan entradan historik eta afarinak eta beste batzun esku dutzen izkian, da kriston lan hartu zen. Gehoz esanik ez, anai ere bai, aste guztin launtzeko egondek, aurreko egunen dare nipazekiat behak beste kontu batzuk eta zitula berek, baina gehoz zin gauz eskatu jotenen da horre ondek, eta gero nire lehenengo txapela batipat eskeni nahi niekek, da hor nik uste jende asko sartzeala, baina zera pelota mundun urteotan laundu diagoen nahi. Nik jende asko egukiat ingurun laundu nahuenak, eta gaina beti ez de kirol ibilbidea beste ozin gauzetan bezala, ez dek beti politxe izaten momentu baju aldik izatetuk, eta horlako momentutan horre honditu batzuk beti laundu nahuenak, hemen aleiko pelota eskolan bere garaien Flores, gero Tolosa junitzenen Luis Bea, Anizeto Lazkanoke ikeragarre laundu ziak azkenengo urtetan, da bat ipat aleiko pelota eskolako, Jose Luis Zabala, txiki-txikitatik ikeragarri laundu ziak, ordu mordua sartuzkik borondatez guatik, da
bueno, hoy entzute baldin bau, ni txapel hau bat behai eskaini nahi niokek.